Hendaia da Goiatz Labandibarren liburu berriaren lehen geltokia. Baita azkena ere, 12 istorio kontatzen ditu geltokiak edo helduta entzuteko abestiak liburuan. Bakoitza 2008an egin zuen bidaieko herri bati lotua. Bidaia motxilakin trena sartu nintzenean, ere asmo bakarra ondo pasatzea zen, gozatzea eta toki horiek ezagutzea. Gaur Donostian topatu dugu ordea. Bidaia hartatik itzuli eta 2 urtera idazten hasi zela azaldu digu. Bere lana Igartza literatur lehiaketara aurkeztu zuen. 2011 urtean aurkeztu nun, saria eman zeaten, eta orduan urtebeteko epia eduki dut, liburua proiektu hori osatzeko. Hendaia, Marseilla, Geneva, Venezia, Trieste, Ljubljana, Zagreb, Pula, Genoa eta Nizan kokatu ditu istorioak. Euren artean gaiari dagokion erlaziorik ez dago. Herri bakoitzeko tren geltokia ordea guztietan agertzen da. Leku esanguratsua baita, istorio guztien abia puntua eta joan aurretik uzten den azkeneko lekua. Elementu bakarra denetan agertzen dena da tren geltokia, hiri hortako tren geltokia, bakoitzak esanai berezi bat hartzen dulako istorioan barruan, baina gero gaiak zaro ezberdina dira izan daiteke, preso urte batzuan egon eta kalde ateratzeko beldurra sentitzen duen pertsona baten bizitzatik hasi eta edo errutinan aspertu dagoen bikote heldu baten istorioa. Geltokia kohesio elementua da beraz, eta hain zuzen horretan oinarritu zen izenburua jartzerakoan. Geltokiak edo helduta entzuteko abestiak. Istorio guztiek dute halako titulua, geltokia eta dagokion jarraipena, gaiari lotutakoa. Nahi nula, 2 moduta irakurri alizatia ipui bakoitza, bai, tokia bea ezagutuz, horregatik Hendaia adibidez, edo Trieste adibidez, edo bigarren zati horrek iten joia referentzi zuzena historioko, ipuian istorioari. Esan bezala, dagoeneko elkar dendetan eskuragarri duzue Goiatz Labandibarren lehen liburua. Aste santuan bidaiatzeko aukera ez duzuenentzako paregabea. Bidaiatzea eta gustatzen zaion pertsona batentzako, izan daiteke, etxetik muitu gabe pixka bat bidaiatzeko modu bat.